Emmanuel Macron Frantziako presidenteak batasuna eskatu zuen atzo telebistan egindako agerraldian. Asteazkenean Asamblea Nazionalak Michel Barnier lehen ministroaren aurkako zentsura mozioa onartu eta hura kargutik kendu ostean egin ditu adierazpenok. Fronte Popular berria ezkerreko koalizioak eta Batasun Nazionala eskuin muturreko alderdiak bozkatu zuten gobernuburua kargugabetzearen alde. Egoera politiko korapilatsu horretan ekin du agerraldia presidenteak eta Barnier bota dutenen zinismoa kritikatu du, baina ez du haren orezkoa iragarri. Era berean, dimisioa eskatzen dutenen aurreak bere agintaldia azkenera arte beteko duela berretsi du. Guggenheim Museoaren zabalkundeari buruzko eztabaida betean ospatuko du Urdaibaiko biosfera erreserbak 40. urtemuga. UNESCOk programan sartu zuen Urdaibai duela 4 hamarkada 1984ko abenduaren 6an biosfera erreserba izendatuta. 40 urte geroago positiboki baloratu dute bere bilbidea Miren Onaindia eta Ibone Ametzaga katedradunek EHUko garapen jasangarriaren eta ingurumen hezkuntzaren UNESCO katedrako zuzendari ohiak eta jarduneko zuzendariak. Biek ala biek azpimarratu dute ingurumenaren zaintzaren eta garapen ekonomiko eta sozial jasangarriaren arteko orekak eta harmoniak duten garrantzia. Proiektuak hasieratik sortu du haserre handia herritarrengan eta hainbat mugimendutan gorpuztu da aurkakotasun hori proiektua gelditzeko asmoa duten sare bateratuta. Horren adibide dira Guggenheim Urdaibai Stop eta Guggenheim Ez, baina eskualdean historikoki egon diren ingurumen elkarteen agendan ere garrantzi handia hartu du proiektuak. Abian da Durangoko azokaren 2. eguna, hartzea ematea da lelopean, abenduaren 8 arte letraz, irudiz, doinuz, keinuz, besarkadaz, irriz eta elkarrizketaz beteko ditu landako eta kulturaren plazaren gainerako espazio guztiak. Eguerdion guztioi, lehen egun jendetsuaren ostean, 2. eguna du gaurkoa 59. Durangoko azokak eta hainbat ekitaldi gauzatu dira jada. Euskaraldiaren kantaren aurkezpena izan da 11 esaterako. Abenduaren 8 arte Durangoko azokaren 59. edizioak letraz, irudiz, doinuz, keinuz, besarkadaz, irriz eta elkarrezketaz beteko ditu landako eta kulturaren plazaren gainerako espazio guztiak eta nola ez, 11 telebista ere bertan izango da egun hauetan izan ere. Irune Rejano lankida dugu gaurkoan, kulturazokan, kaixo Irune entzuten gaituzu? Kaixo bai, Iruñatik Durangora etorri zara kulturazokaz gozatzeko asmoz, erraza izan da landako egunera etortzea? Bai, Iruñatik gerturatu gara gaurkoan, kulturatu gara, eta aholkuan eman nahiko nireke beste jendeak datorren eginetan eta garraio publiko kontzeko esango nireke. Jara ordu betekoak izan dira, eguraldiak bat egit, baina hala ere jendetza dira gaurko 2. egunean, gape izutako egunean. Bueno, Irune, badirudi konexio arazoak ditugula eta ez zaitugula oso ondo entzuten. Aurrerago berriz konexioa egiten saiatuko gara, bai? Bale, bai. Aurrera egingo dugu, laster izango gara Irune Rejanorekin berriz ere, gaurko goizari begira, goizeko 11etan, 4. Euskaraldiaren kantua aurkeztu dutela aipatu berri dut, talaia gunean izan da, edonork entzuteko moduko abesti herrikoia da edizionetakoa. Bulego taldeak idatzi eta grabatu du eta esatetik egiteko pausoa emateko deia egin du. Gure bihotzaren taupadak du izena kantak, entzun dezagun zatitxo bat. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Da hitzez hitz,
etorkizuna berreraiki, ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Ta-tarara, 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 ta-tarara. Bakea, konponbidea eta elkarbizitzarako bidean etxera kantuz topaketan nazionala egin dute eguerdiko 12etan sare herritarrak deituta. Behin betiko abestiaren bertsioa abestu dute besteak beste. Ikusi. Salbuespen lege batekin amaitzea lortu badugu ere, oraindik indarrean jarraitzen du salbuespen auzitegian entzutegi nazionalak. Edo bizi osorako espetxe zigorra ordezkatzeko sortu zen 7/2003 legeak. Eragile sozial eta politikoen, sindikatuen, alderdien eta gizartearen ardura da oro har, etorkizunera begira jarri eta salbuespenekin amaitzea. Sufrimenduarekin amaitzea. Gatazkaren konponbideari aterabide integral bat eskaintzeko lanean aritzea alegia. Hori guztiagatik elkartuko gara urtarrilaren 11an Bilbon Lakasillatik hasiko dugun manifestazioan. Aterabide integral bat eskatzeko euskal preso, ieslari eta deportatuak etxerako bidea urratu dezaten, violentzia desberdinek biktimek egia jakin dezaten, aitortuak izan daitezen. Finean, Euskal Herriak. Eta atzokoan, landako nazken ordura arte jendearen mugimendua nabaritzen zen bitartean, San Agustin kulturgunean 59. edizionetako inaugurazioa ofiziala burutu zen. Hainbat euskal erakundetako ordezkari izan ziren ekitaldian besteak beste, Imanol Pradales lehendakaria, Pello Txandiano eta Iker Casanova politikariak eta noski Durangaldeko herritar ugari. Imanol Pradales lehendakariaren presentziak ukitu instituzionala eman zion ekitaldiari, azokan bertan erosketak egin dituela aitortu ondoren, Jon Irazabal gogora ekarriz bere ekarpena ekarri zuen gogora eta era berean euskararen alde konprometitu diren guztien ekarpena eskertu nahi izan zuen. Joan den abuztuaren 22an hil zen Jon Irazabal Agirre. Hamarkada luzetan Gerediaga elkarteko kudeatzailea eta azokako zuzendaria izan zen, 20 urtetan bizitza erdia eman zuen Durangaldeko historia, memoria eta kultura ikertzen. Bere ibilbidea batez ere bi jardunek markatu zuten, bat historiarekiko pasio hori eta bestea azokarekiko leialtasuna. Gizon maitatua zen, ekitaldian argi gelditu denez, bera izan baitzen neurri handi batean inaugurazioko protagonista. Duela hilabete dekadato. Bueltan, 100 sortzaile izango dira landako gunean, esaterako umeentzako gauzez beterik USB-a sortu du Iñigok txapelpunkeko abeslariak, entzun. Ikasleon eguna gaur zen nolako esperientzia izaten da zuantzako? Super ondo, ganera nik aurten referentzia kaleratu dutena da USB bat umeentzako gauza beterik, ez hau da 3 audiopunt musikatu, 11 bideoklip, 11 kantu, margotzeko bai marrazkiak eta orduan superposik.
Superposik. Eta, bueno, hemen argazkiak ateratzen umeakaz, sinatzen, beraiet da bizi oso posik bebai, bueno, lanak egiten euren, bueno, eskola eta ikastolan, bueno, bialtzen dutzie kontixu, elkarrizketak eta eitzen, ze, bueno, endo daz pio bat elkarrizketa eurentzako eta superposik. Onda. Orain bai, ea zuzeneko konexioa egiterik badugun, kaixo Irune? Kaixo bai, nauzuen. Ea ba, lehen hasieran galdetu dizutea, erraza izan alden landako gunera etortzea, ez zaitugu oso ondo entzunea, oraingoan nola entzuten zaitugun? Bai, gaur entzuten gerturatu gara Durango azizaren gara. Kotxez gerturatu garetik, nahi patioan bezala, aholku bezala, sangunetik arraiotuko erabiltzea, bestela parkingak gaineuta daudelako eta arazoak izango dituztelako aparkatzeko. Bueno, Irune, badirudi ez zaitugula oso ongi entzuten. Hala ere, badakigu 11 telebistako langileak lan eta lan zabiltzatela landako gunean, beraz, mila esker eta esandakoa segi lanean eta gozatu nola ez azokaz. Esan bezala lanean ari gara 11 telebista landako gunean ere, eta besteak beste musika zuzenean saioko Koldo Otamendiko jo lankidearekin izan zen atzo Xabi entzun esandakoari. Asko dira azokan salgai jartzen duten pertsonak, horietako bat musika zuzenean, Koldo Otamendi gure lankidea, hemen daukagu. Koldo Otamendi, eguardion. Apa, eguardion. Ze moduz, zelan doa azoka? Ondo, gaur lehenengo eguna, gazteak etorri dira ikastetxetatik, hurrengo urtetan hemen publikoa izango direnak, erosleak izango direnak azokara, eta bueno, ondo dago ezagutzeko pixkat zer dagoen, eta zer topatuko duten. Izan dugu musika zuzenean ez dana, ze eskaintzen duzu ze jarri duzu salgai? Musika zuzenean estandean jartzen ditugu Autioko izpin bidez jaratzen diren diskoak, dira guztiak 2024 honetan argitaratuak, eta Autioko izpen bidez. Azoka itxaso zabala da, gehien badago pentsatuta disko etxe handi eta argitaretxe entzako, eta orduan talde txikia direnak ez dut erron errez hemen egotea, eta zentu hortan musika zuzen elkartetik egin dugun saiakera, egin genuen aukera da toki bat hartzea, disko guztioi biltzeko, eta esan bezala 76 disko ekarritu aurten. Eta ze asmoa aurtengo azokan? Bueno, gure asmoa hemen egotea da, eta aukera ematea taldei egotea. Salmenta kopuruak alde batera utzita, guretzako garrantzitsua da talde hauek eman egotea, eta bide batez, topaleku honetan egon, beste jende batekin tartekatu denbora, eta trabeska batzuk hartu, eta pixka bat, gozatu hemengo egunak. Koldo ondo pasa azokan, aldozunean behintzat, eta eukiko dugu elkarren berri. Eskerrik asko zuei. Opa. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkeztelak ere hartu du mikroa, 11aren mikroa, hainbat musikari elkarrizketatzeko aukera izan du entzun. Aurten ere, Bonbereneak jarri du bere esan da, beti bezala nobedadeak eta betiko guzta ekarri du. Hasteko, zer disko berri daude aurten? Bueno, aurten 4 nobedadekin gatoz, lehena Txoteko ezpatak, ilunpean jai duzu izenpen, Quartz 3 izeneko disko eta vinilon, Bake faltsuan bizitzaren gerra biziak, eta azkenik Anen laino zulatuak. 4 oso gomendagarriak. Disko interesgarriak 4, talde berriei aukera ematen jarraitzen du Bonbereneak, ez? Bai, beti saiatzea, ez? Talde gaztek, freskok, gauza berrik eskaintzeko dauzkeana, lekutxo bat inahien hemen olako lekutan. Era berean, Bonbereneak urte batzuk Euskal Herriko musika estenan, diskoa jartzen hemen Durangoak auzokan, eta horrek esan nahi du, diskografia oparoa bilduztutela urte hauetan guztietan, eta hemen dago, dena. Era bat, badia hainbat urte, eta beti ekartzeiteu diska zarrak, bai berrik, eta urtero berrik ateazkeo, nik uste ondo, zarrek pila daudeta, eta earki. Hoiekin batera, bestalako materiala. Bai, kamisetak, jertxeak, denetik ateatzen, eta usta hunditzen. Hala ere gauza bat faltan ikusten dut, non daude bonbierrak? Ean diteu, ordu hauetako bihar gehiago garriko diteu. Hementxe, Bonbereneako estanda, beti interesgarri, disko berriak eta disko mitikoak estan eder honetan.
Hemen gaude Durangoko azokan eta gurekin Azkaiter Pelos taldeko Jon eta Bitor ditugu. Bereiek ere disko berri atera dute, zer topa dezagu bertan? Bueno, nik uste dut Azkaiter Pelos Unai Azkarateren bizitzako pasarte batzuk, ez? Bera noiz hasi izan, eta gero nik uste dut amodiozko konturen bat badagoela hor tartian sartuta, eta gero pare bat abesti nik uste dut holan garai hauetan importantia den kontu bat, hau da, nola zaren, zer nolakoa zaren, o zer desberdintzen dizun, horrek berdin duela, zu aurrera eta bosta xola besteak, hori da. Zenbat kantu ditu diskoak eta nire izena duen? A ber, Azkaiter Pelosen diska berrixak, izena duka batera egan, eta dauzka 8 kanta. Da disko nahiko motza, baina pixkat danetik aurki dezakegu, eta ezin da zehaztu, zakit, musika genero bat pixka dau danetik, gehien bat rocka eta bluesa joten du, baina gero funk estiloko kantu bat dago, eta hola, pixka danetik daukogu. Esan daiteke, Azkaiter Pelos diskoak disko ikusteko leku hoena zuzenokak direla, ez? Bai, baina hor nik uste dut, bakoitza pixka desparpajo hori kentzen dugula eta zuzenian askoz begometo funtzionatzen dugu, bai. Gero dakau kriston suertia, zetan hoga irakasleak orduan oso ondo ulertzen gaz. Hortaz, bakigu pixkat, momentu horrek kontrolatzen, bai. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Azkaiter Pelosen disko berria. Musika zuzenean estandean ere, Maialen Ibarraren disko berria daukagu, esku artean du eta hause bere debutekoa da, ez? Hori da, bai, lehenengo EPA. Zer topatu ezakegu bertan? Ba, bueno, 6 abesti osatuta dau, eta da pizkat popero, pizkat pop rock, dekodaz influentzia asko, así que pizkat hortik murgiltzen da. Nire egia zuen Espainetan izena du diskoa, aipatu duzu pop rock giroetan datorrela, noiz grabatu duzu diskoa eta non? Diskoa grabatu zen pasaden urtean Nafarroan The Blue Studio zen, Mondei izan da Martin bere diskosoaren produktorea, eta izan zen, grabatu gendun pasaden urteko udan, eta kaleratu da hori, maiatzean, aurtengo maiatzean. Esan dezakegu diseinu errean datorrela jantzita, ez? Bai, pentsatu pizkat abestiak nivel, bueno, bastante ona zutela, ja pizkat inguruko bai izan bazala landua eta, bueno, hau da, emaitza azkenan. Imaginatzen du, zure hurrengo asmoak izango dira disko hau zuzenen aurkeztea, ez? Nondik nora ibiliko zara, edo ze asmo daukazu zuzenekoi dagokienean? Bai, ibili gara ja kontzerturen baten zuzenekoetan, eta bagabizia EPA aurkezten zuzenekoetan, eta hurrengoa justo oin gaztean maketa lehiaketan aurkeztu gara, hasi que ia zer pasatzen da horregaz. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Maialen Ibarraren disko berria. Beldek ere badu bere txokoa hemen Durangoko liburu eta disko azokan, eta pare-parean vinilo ederra, zure debuteko diskoa, vinilo formatoan hori da zure nobedadea azoko honetarako, ez? Hori da, bai, hasiera batean diskoa digitalki ateratzea erabaki nuen, da gero hilabetea pasa ahala, gogoa sartu zitzaidan fisikoa ateratzeko, eta viniloa aukeratu dut, bai. CD-a beharrean, aurten viniloa. Urte hasieran egon ginen, zuri elkarrizketatzen saiorako, geroztik bide ederren duzu, kontzertu batzuk etorri dira, zemuz junda bidea? Oso ongi, azkenean proiektu berria da, eta proiektu berri batek eskatzen duen pausa txiki horrekin, ez? Esan nahet, liarretik entozen frenetismo handiakin, da orain berriz ere gauzak tentuz egiten, kontzertuak ondo aukeratzen, eta datorrela super eskertuta, eta oso polita, izaten ari da. Aipatu genen elkarrizketa, badela azken garai honetan pixkat irikitzen euskal musika beste eremu batuetara, zure giroa dira souletik, elektronikarekin, ahots presentzia handiarekin, ez? Aurten ere, nobedade pexente daude eta beti ere euskeraz eta lan oso duinakin, ez? Bueno, bai, saiatzen geha lan duinak egiten, desde luego, eta bai, egia esan euskal musika dibertsifikatzen ari da asko, eta genero oso ezberdinak beraien artean eta askotarikoak eta denetik dago aukeratzeko, beraz, hau beste bat da, ez? Azkenean R&B, soul eta estilo hori, baitere, sartzen ari da pixkanak Euskal Herrian. Durangoko azoka amaitu da, imaginatzen dut, errepidean jarraitzara asmoa. Bai, baina, niri datorren urtea pixka potente datorkit beste alde batetik, Fermin Muguruzarekin egongo naizelako, eta beraz, bele kitxoi marko du pixkat, zehozer joko dugu,
baina ez gehiegi. Bueno, bitartean hemen, vinilo ederrean, Lierren diskografiaren parte bat ere badago, Beleren estandean, hementxe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ea orain bai, Irune Rejano, konta iguzu zer dugu gaurkoan landako gunean? Gaur Durangoko azokaren bigarren eguna ospatzen ari da, gazte eztanda deiturikoa, atzo ikasleen txanda izan zen eta gaur gazteen txanda izanen da, jendetza elkartu da eta ordu beteko ilarak egin dituzte, famatuekin argazkiak eta firmak ateratzeko, geroxeago Durangoko azokaren kartelaren egilekin eta Beñat Gaztelurrutia Gerediaga elkarteko kidea denarekin hitz egiteko aukera izanen dugu, baino oraintze momentu honetan jendetza dago landakako gune honetan. 34 talde eta bakarlarik joko dute abenduaren 5-etik 8 Durangoko azokaren zuzeneko musikaren esparruan. Gaurkoan Ainke Mikel Artieda eta Leire Berasaluze eta Maskak izan dira goiz eguerdi partean. Nizek hartuko dio Maskak taldeari lekukoa eguerdiko ordu biterdietan eta ondoren honako artistak izango dira holtza gainean urren ezurren. Zinka, Mirari, Albin Astardast, Kainakai, Joktxuk Amalau eta Ekizara. Aktualitateko albistei helduz, nazioartean Frantzian agerraldia egin zuen atzo gauean Emmanuel Macron presidenteak telebistan. Bertan, Barnier bota zutenen zinismoa kritikatu du, baina ez du haren ordezkoa aditzera eman. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak batasunerako deia egin zuen atzo gauean, abenduak 5 telebista bidez zabaldutako adierazpenean. Beste lehen ministro bat izendatu beharrean da Emmanuel Macron Frantziako presidentea. Abenduak 4an, Asamblea Nazionalak Michel Barnier lehen ministroaren aurkako zentzura mozioa onartu eta hura kargutik kendu ostean egin du agerraldia Macronek. Egoera politiko konplexu honetan, Barnierren gobernua erorarazteko eskuin muturrak eta ezker muturrak errepublikaren aurkako fronte bat eratu dutela nabarmendu du, eta sinismoa egotzi die. Agintariaren hitzetan, oposizio horiek Frantziaren interesa baino gehiago euren interes politikoak lehenesten ari dira. Egungo testuinguruan, batasuna eta elkarlana ezinbestekotzat jo ditu, egoera zailetik ateratzeko eta etorkizunerako erronkei aurre egiteko. Emmanuel Macronek Frantziako presidenteak Fronte Popular berriko koalizioari anabasa sortzea leporatu dio, eta Asamblea Nazionalerako bozetan herritarrek hartutako erabakiek aldaketa politikoa eskatzen dutela adierazi du. Presidenteak nabarmendu duenez, Frantziako konstituzioak ez du asamblearako hauteskundeetara berriz deitzeko aukera ematen egoera honetan. Horren aurrean, asambleako kidei eskatu die bere lana egiteko. Hau da, elkarrekin negoziatu eta gobernu bideragarri bat sortzeko. Macronen hitzetan, horixe da herrialdeko krisi instituzionala gainditzeko eta gobernagarritasuna bermatzeko bidea. Presidentearen iritziak, oposizioko indarren eta herritarren erreakzio kontrajarriak eragin ditu. Egoera politikoa oraindik nahasia mantenduz. Emmanuel Macronek telebistan egindako agerraldian iragarri du datozen egunetan lehen ministro berri bat izendatuko duela. Presidenteak argi utzi du ez duela dimititzeko asmorik eta azpimarratu du erabat beteko duela bere agintaldian, 2027 arte, hau da, amaierara arte. EAJ eta EH Bildu Espainiako konstituzioarekiko desatxikimendua adierazi dute hura onartu zela 56 urte bete diren egunean. 1978an bozkatu zuten Espainiako estatuan eta Euskal Herriko hegoaldeko 4 herrialdeetan parte hartzea eskasa izan zen eta babesa orotara 40%tik beherakoa. Estatutu berrirako elkarrizketak sukalde lanetan daude hilabeteotan eta testuinguru horretan esan du Aitor Esteban Jeltzaleen Espainiako Kongresu eledunak EAJak Euskal Herritarren ahotsa izan nahi duela, konstituzioan nazio aitortza jaso dadin eta etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea onartu dezaten konstituzioaren barnean. EH Bilduk sare sozialen bidez zigorri du mezua Euskal Herriari bere nazio izaera onartzea eta bere herritarrek erabakitakoari errespetua zor zaiela esan dute.
Euskal Herriko politika gaietan jarraituz Legebiltzarrak Jaurlaritzarekin bat egin eta Arabako mahastien epaiaren aurkako helegitea errefusatu du. Eusko Legebiltzarrak baztertu egin du Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Arabako mahastiak jatorri zenaren aurka emandako epaiaren kontrako errekurtsoa aurkezteko aukera eta Arabako Errioxako ardoa bereizteko eta haren kalitatea hobetzeko estrategian aurrera egitearen aldeko apustua egin du. Eztabaida EH Bilduren eskutik heldu da ganberara mozio batean helegite hori defendatzen baitzuen eta gainerako indar politikoek atzera bota dute. Hala ere, AJak eta PSek idatzitako osoko zuzenketa onartu da, baina bertan ez da helegitea hitz egin Eusko Jaurlaritzak berak Auzitegi Gorenean alegaziorik ez aurkezteko erabaki hartu eta gero eta sektorearen lehiakortasuna hobetzeko egitasmo bat babestu dute. EH Bilduren aldetik Itxaso Etxebarriak lotsagarritzat eta Errioxa jatorri zenaren aginduekiko erabateko mendekotasuntzat jo du Eusko Jaurlaritzak helegitea ez aurkezteko erabakia. Galtzeko asko izan arren, edo horrexegatik hain zuzen ere, kasazio errekurtsoa jarri dute Auzitegi Gorenean. Ez diete beldurrik eman iraupenak, ibilbideko oztopoek, helegitea motibatzeko zailtasunek, ez da errekurtsoa onartua izateko edo aurrera egiteko zalantzek ere. Argi dute helegitea sartu behar zutela, argi dute euren eskubideak, interesak eta etorkizuna defendatu behar dituztela. Argi dute zein aldetan dauden eskusartzeak, irregulartasunak eta botere abusuak. Eta argi dute, aurrekoan esan nuen bezala, prozesu honetan Arabako mahastiak Viñedos de Álava jatorri deitura ez ezik, Arabako Errioxa eskualde osoaren etorkizuna eta bertako mahastizain eta hartogileen eskubideak ere jokoan daudela. Zergatik egiten dio uko Jaurlaritzak errekurtsoa sartzeko eskubideari? Ez da izendapen hau defendatzeko aukerari muzin egin dion lehen aldia. Kautelazko neurrien eskaera izapidetzeko onartu izanaren aurrean ez zuen errekurtsorik aurkeztu. Eta horrela, Arabako mahastiak izendapenari emandako babes nazional iragankorra baliogabetzen zuten neurriak hartu zirenean, ez zuen inpugnatzeko tarterik izan. Gaur 40 urte egingo ditu Urdaibaik UNESCOren biosfera erreserba izendatzea lortu zuela. Jakina da Urdaibaik duen garrantzia Euskal Herrian txoko gutxi bai daude horren besteko biodibertsitatearekin hori dela eta Urdaibaiko Guggenheim proiektuak haserrea sortu du eskualdean hasieratik. Onarte kontatzeko genuena, jarraian laster abesti berri bat entzuteko aukera izango dugu eta arinduko algenuen ama baten aurpegian, alaba baten irrian egiarenean abestuz itxiko du izan ere Zaina doinuz arindu kontzertu sortak bere azken urte hurrena. Pasatako mina, zauriak ezinak, doinu berrien esperoa. Zama, arinduko algenuen, ama baten aurpegia. Ez dakit horrela ikusten duzen, pop ilunaren unibertsoan edo murgildu zaretela. Bueno, popa igual bai, baina igual ez, baina iluna ni de palo, no? Osea, ez, osea, bueno, nik esango nuke argiagoa dela. Bai.
Baude kantu batzuk, lasaxo dinak, argixo esango nuke, baina, bueno, iluntasun hori beti da honitzen. Bai, ezin gara lioratu. Bai, jarraitzen gaitu. Bueno, ala ere, ditu 10 kantu diskoak, 40 minutu. Iraupenaz mardula bada. Bai, bueno, guk ez ditugu kantu motzak egiten, ez? 2 minutuko kantuak ez daude. Bueno, justo bat, diskontan, ez? Baina, bueno, bai, eske... zatika egiten ditugu kantuak, orduan denbora guztian da. Hau gehitu, hau kendu, baina azkenean beti da gehitu. Bueno, ez dugu denbora gehiagirik galduko honetan, nik uste dut hemen importantea zuek musikan aritzea dela, gero ez dakit pop urriren estandorretara gerturatuko zareten, jendeak topatuko zaituzteten bertan. Bai, bertan egongo gara, diska berria viniloan saltzen eta kamisetak, eta aurreko CD-ak baditugula oraindik eta jendeak erosi ditzake dela, bai. Elkarketa berezi bat izan da popurrirena, hori ere aipatu behar. Bai, bueno, ja 3. urti da hemen gaudela Durangoko azokan, ez? Eta elkartze da Bilboko talde desberdinekin, itzete gure artean harremana daukegu orduen. Musika harremanak egiteko ere bada, hau ere harremanaterako plaza bat bada, jende bat hurbildu da ona, etxetik ere jende bat badago zuek entzuteko prest, besterik gabe, eskerrik asko. Eta gero, toki zehatza esaten baldin baduzu, badakizu ez toki zehatza esaten, musikaren plazaren zezen bakitan zaudeten? Noski, 3. 3. Eta 3, gitarran jartzen duen bezala xe, hor izango dituzue, gozatu, emanaldiaz. Eskerrik asko! Hola.